Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, nitriloi buruzko azalpena ikusiko dugu. Lehenengo eta behin, zein den nitriloa jakin behar dugu. Zein den nitriloa? Nitriloak karbonilo taldea duten kateak dira. Hau da, karbono bat, nitrogeno bat lotuta, lotura hirukoitz batekin. Eta izendatzeko, beste taldeetan bezala, dago, kasu bat, kate nagusia, nitriloa kate nagusia bada, ala karboniloa ordezkatzailea bada. Kate nagusia bada, nitrilo ala karbonitrilo atzizkiak erabiliko ditugu. Nola dakigu nitrilo ala karbonitrilo erabili behar dugun? Kasu normaletan, bakarrik nitrogenoa izendatzen badugu, adibidez, kasu honetan, kate hau 3 karbono dituen kate bat bezala hartzen badugu, hau da propanoa, eta bakarrik talde funtzionala, bakarrik nitrogenoa hartzen badugu, hau nitrilo izango da. Hau da, propano nitriloa. Baina, demagun gure kate nagusia halako zeuzer dela. Kasu honetan, 3 nitrilo taldea daukagu, eta hauek biak nitrilo bezala izendatuko ditugu, baina hau ordezkatzaile osoa hartzen dugunez, hau da, karbonoa eta nitrogenoa, karbonitrilo izendatuko dugu. Hau izango zen, 2 karbonitrilo, propano dinitrilo, zeren eta 2 nitrilo ditu. Eta, zer gertatzen da, karboniloa ez bada gure talde nagusia. Hau da, ordezkatzaile bezala agertzen bada. Kasu honetan bezala. Kasu honetan, gure talde funtzional nagusia esterra da. Eta, daukagu ere, hemen nitrilo talde bat. Karbonilo taldea, parkatu. Orduan, kasu honetan, esterra lehenengo eta behin izendatu behar dugu. Hau da, ordezkatzaile izendatzen dugu, eta gero gure kate nagusia izendatuko dugu. Hau da, kate hau, 4 karbono dituena. Orduan esango da, metil, eta hau ordezkatzaile bezala izendatzen dugu. Hau da, hau lehenengo karbonoa bada eta arantza zenbatzen badugu, hau 3. karbonoa izango da, eta orduan geratuko da 3 ziano, eta kate nagusia izendatzen dugu. Hau da, butano, lotura guztiak sinpleak direlako, atoa, zeren eta ester bat da. Orduan, metil 3 ziano butano batoa geratuko zen. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.